parte hartzaileak ahalik eta kilometrorik gehien egin zituzten aurrez eraturiko zirkuito bat. 77. urtean egin zan lehenengo aldiz, kilometroak esaten den hori euskararen alde. Noilen babiziko Sistema hori kilometroak eta euskararen aldan egiteko Jesus Erwin batek eta injustu hori gure eskolan ni zuzendari nintzela hori batxeratu egiten eta geroztet informatzen turismo egin zola eta gero inglesez ikasteko eta movimentu hori inglesaren alde bazala tortuan Ameriketan zan. Eta handik ekarri zu sistema hori euskararen alde zehozer egin behartzala. Bueno, garai hartan ikastolako juntan nengoen eta lan egiten nuen Ordizio ikastolan. Juten nintzen Beasaina bilerata eta handi sortu zen, kilometroak lehenengo aitea. Orduan izan zen gauza berri bat guretzako. Eta gero nola Beasaingokin alkartu zien hemengo juntea eta hori guretzako zen emozioa. Bueno, ez dago esplikatzeik zer sentitu nuen ordu. Olako jendetza, umorea, aleitasune, festagiroa izan zen izugarria. Oraindik ere, pentsatu gutxekin, gorputzan oiloipurdia sentitzen dut. Egun handi bat, jende asko, euskeran aldeko festa bat, ikastolan aldeko festa bat. Eta gu orduan erabat kontzientziatu gabe ni behintzat ala negoen hori zer ote zan. Ni agurtelde honela zabazka. Nahiko zailtasun handik izan zion, baina garrantzitsu izan zen. Agertu zaion herriari, kilometroaren zer nundin nolakoa. Politia atera zen, eta jende guztien bukatutako, esaten zuen, ze politia atera da. Eta partaide garrantzitsu bat buru etorri zen Lazkaora, ni orduan plazan bertan nengoen, Jose Miguel Brandean. Don Jose Miguelen ondon 6 kilometro kiteko aukera eukinoan beste familiar batzun arten, eta hori izan zen oso politxe, zatik jendea gertu batzen zen, eta oso politxe. Hitz baten esan da, izan zen zirraragarria. Baina utzia argia da, guroilarra kanpoan da. Haika mutil jeikia di, argia den miradi.